infanteria arina oberena. And Rohan will answer. Bachi! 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 Bueno epalagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Lego eraztunen jauna joko honetara, hor jarri dizkizuet komandoak, horrela auketzen dizkizuela nahi dituzuen einan jartzeko, eta ea lortzen dugu alik eta lasterren euskera Twitchen eskaintza ofiziala izan dadin. Eta bat, ikusten duzunez gau Alkandora borrizkantzita nago, beraz, baser saioko talde gorriarekin topra nago, bertan nebu parte hartzen duelako, eta beraz, aurrera. Garratu dugu partida eta joango garro zuzenean marasmaren bine. Bai, konfirmatzen dugu. Gauza ere guraso joan zaizkidala erostera eta behar bada momentu baten joan beharko naiz gauzak egartzen laguntzera, baina espero dut gauza horiek ez galaeraztea pop gitarri raida egiteko. Eta raida egin bat badiot pertsona batekin, hor jarraituko dugu. Very nasty place, full of enemies. Come, hobbitses. Very close now. Very close to Mordor. Frodo! Eta ardo beltzan, jokatzen dugun beste partidatxo bat Age of Empiresera. Eta bueno, espero dut behintzat ikuslegoen media hori hiruan mantentzea. Behin lortu izan da, nugo batzen da gauza hori. Bueno, afiliazioa behin izan da, galtzea publiko izan da. Frodo su mantenedor.
Pasen hemendik gora. It's calling to himself. Ja, Frodo, zuhor gelditu. Frodo, nora zoaz. Frodo? It's calling to himself. A ver, Frodo. Erlasatu apur bat. Hemen. A ver, jokoa, uste dut, familiakin jolasteko eta hori mesedegarria izan daitekeela zelantzarik gabe. Etxean nahi dut ez da mazortzu urtetik aurrerakoa, gainera gauza sortu behar dituzunez eta bar, gauza gertatzen dira. Hori sentitu behar dugu, hortik pasatu ahal izateko eta bar. Vale. Bidez badago eginda nola pasatu gara hortik. Horretu gorra. Gara hemen bidea sortzen, marasmaren gana heldu ahal izateko eta It's calling to himself. hori gaituzte ikusten. A ver. It's calling to himself. Horra joan behar garela nahiko argi dago. It's calling to himself. Juan horra, ez behitu, zagutzen zaitu dala. Txeko zenbez zalakorik ez dago. Vale, guazen aurrera, pizkanaka pizkanaka. It's calling to himself. What's he doing?
Gautza Frodo. Hala Frodo guatzen da. Hau filman bezala gertatzen da. Zule zaindari nagusia. Udara joaten dira. We must climb. Vale, ejecútala. Careful, Master. Very far to fall. Bueno, izatez hemengo gauza hauek horreko dugu bai. Liburuan eskailera hauek zirkulu moduan joaten ziren gora eta gero hemen izate bat dugun, bera. Gauzak egin ahal izateko eta abenturen aurrera joan ahal izateko. Egian orain zeu zer egin dezakegu. Digora. Frodo, barrura. Arma sare hori asko segurtatzen. Baina orokorren armak ez ditut bat ere gogoko. Vale, pasen gora. Yo hago los aquí. Ahora.
barrerik, gara? Vale. Hemen pentsatzen hain errez izango zeinik. Bazengo dugu. Bazengo. Gorlumen ere gauzak erakitzen badaki. Egia da, liburuan ere zati hau dela gogoetariko irakurtzen. Zati hau egiten da aztu natez ere azkenengo zatia delako eta... A ber... Bazen aburra ere. Agian Sam joan beharko da hortik. Vale. Vale. Bidea desblokeatu ahal izateko hori irautzi behar izan dugu. Eskaiera gehiago. Badaki golu. Eta Sauronek ere badaki bere sekretu hori. Gora. Here, just rest a bit. I'm alright. You're exhausted. It's that golem. This place. It's that thing around your neck. I could help a bit. I could carry it for a while. Share the load. Get away! I don't want to keep it. See, he wants it for himself. I just want to help. Go home. You can't help me anymore. Bai. Buru zaidu maltzorra zara, bai. First, you must go inside the tunnel. Esate erraza da. I don't think I want to. Esautzea. What's that smell? Oxy's filth. Oxy's coming here sometimes. Bueno, mi arma serena ondo eginda dago. Tentsio puntori ere ematen dio jokoak apur bat. Noski bateko dugu. A ella era ending. Eta gituen mi arma txikitxoak egotea apur bat susmagarria dela esan daiteke. Nahiz eta liburuan armi arma horiek ez egon.
Dardo. Argia berezia dela esan daiteke. Lortua dago pasartea, bai? Txikitxoa gainera. Armak alden du hortik, mesedez. A ver. Eskerrak hemen maparik ez dago. Ahí ya Earendil. No la sé, no dugu goratzen. Excelion Ankalima, dorlak ese ose. Ia bintza zati hori errespetatzen dute. Arma gehiegi. Vale. Quedar en verá. Agian hor zamaik egon algara. Vale. Ai, ama ze susto eman didan horrek. Vale. Zenbat eta sakonako sartuarik eta beldur gehiago. Epa!
Pero, perderas de ahí a la araña. Behar, bere armiarme izango litzateke gutxi gara bera zen nahi duena. Zaitezte denok pikutara. Galadrielen argietan. A ver. Marasmaren abian izatez arma gehiago printzipioz ez daude. Bera zen goli antena azken alaba. Horra. Mi arma denbora guztien erakartzeko, ideia horako. Bueno. Esaten den moduan Frodo esen nahi izanen no esan dia dar mi arma hori. Bueno, eta hori, pentsatu bera mazena asko zela handiagoa. Egian, 10 bider, 1 bider. Ya, claro. Erro orain eraztuna dena. I have to destroy it, Smeagol. Ahora es mi gol. Oh, It's you. I'm on your side, Mr. Frodo. I know. So sorry, Sam. So sorry.
dirua edo txamponak edo lehen gauza hauen. Bi aurkitu. Correcto. Y ahora, ¿dónde parece? Agian Gondorren. Zabales. Benetan! Gauza gehiago esko dituen marasmaren lekua, baina beno. Ah, vale. Vale. Hain txuxerez ez da. Kuku. Eba. A ver. Let him go, you filth. Venga, Sam. Se va a pegar sonido en una muy armadura. What? Venga ya. Claro, ah, vale. Behar dugu haren biden argia. Ahí ya haren zelio nankali. A ver. Gracias arriba, Sam.
Venga, Sam, makatu bera, banasma. Vale, guazen, Sam, maio. Eta gero suposatzen da, zauri horrengatik ere egiten dela. Killed another one, has she? This fellow ain't dead. Get into the tower! Vale. Más una hoguera. Mira, Flor Villusic. Hands off! That shiny shirt! That's mine! Let's go into the Great Eye. I don't take orders from stinking Morgul rats! Hala. Sam, they took the ring. Begging your pardon, but they haven't. Vale, entonces... Venga ya. Come on, Mr. Frodo. Bueno, déjate con tu pie sabacho que está listo. Dena sentitzera. Dena sentitzen badu gaso izero betu. Gordeko dugu noski. Zentzarik gabe gainera. Hemen dena sentitzera. Frodoren gatik. Eskuka. Guazen dena sentitzera diru gehiago. Iepa jargi, ba ondo hemen. Marasmaren zatia galdu duzu, baina bueno. Saiatzen nahi txaldik eta hobekienen jokatzen, eta zuzer moduz jargi. Behintzen aurteko helburu hori lortu egin nahi nuen. Hemen eskaldunak moduan ukabilka da, horkoak akabatzen. Vale, sarto. Ahí va, jauz egin da.
nahi dut goian dagoen gauzatxo hori. Ezakit nola egin. Bazen dira. Hemen guztiak izan. Justizia zuen nire Frodo hor geldi, Hemen eguzki horren dela asko joan dela figura. Guazen dena txikitzera. Gordeko dugu, noski. Sartagina ekin dena suntxitzen. Momentazoa. Den ezin dut suntxitua jarrituko dugu aurrera. Eta ondo egon zen Age of Empireseko zuzeneko hori. Ia noiz elkatzen garen berriro egiteko beste zuzeneko bat. Hau da, Hulk bihurtuko zaigu. Bueno. Ni egon naiz bideo batzuk ikusten YouTubeen apur bat mekanikak eta bat ikasteko. Baina ere esaten dute ikasteko apur bat jokatzeko modua jarri behar dela casual deitzen den bat. Zorrutu egin barko gara, Bueno, nien egin... Ja, baina lehenengo nori ere zuzioten baniri. Normala denez. Guazen zu pizka prestatzera. Karo, nena goitut Age of Empires 2 HD-era dela antzinakoak moduan. Oraingoa da apur bat mekanik ezberdinak ditu. Antzekoa da, baina aldi berean ez da antzekoa. A ver... Denak hartzen duzuen, Sortu behar gara horko moduan. Vale, hemen zerbait eraiki behar dugu. Vale, konforme. Bueno, ni oso indartzu ere ez nengoen, Baina bihurtuko zaigu... Juego de Tronos antzeko zehose.
A ver. Bitartean guaze gauzak zuntzitzera eta barria eskutatzeko mozorritzeko zer topatzen dugu, baina. Vale, hobeto. Zeratu guen ezia Frodorekin zehose egitza lortzen dugun. Ez. Zalditeria harina oberena. Bai, komandoak badabiltza bai. Mi esker erabiltzagatik eta guztia. Vale, gehatu behar ditugu, hiru gauza horiek. Armiarmak zikutara gorrotu ditu dalako. Bueno, hemen gauzak apurtzea apur bat ez izurezatu ditu. Hemen gupida gutxi. Iorko gehiago ataren zaizkigu. There they are! Dena zuntzitzera. Behar dugun aurkitu arte. A ver. Hori etorri barko da gure gana.
Vale, piezas falta 6 cubos. Iepa, Riverrock, zer moduz? Ni hemen, zati honetan apur bat ataskatu. Zalditeria harina Oberena. Iepa, Ardobel, txonge etorri berriz ere. A ver. A ver. A ver. Gauza gehiago eskuntzitzera. A ver, horko gehiago etorri behar dira ona gure gana. Guazen, Sam! A ver. Nik ikusten ez dudan zeu, zer ikusten baduzue, abisatu mesedez. Orain ez dudala topatzen. Hori ezin du mugitu. Arma hori hor dago. Vale, agian dutxetan zer egin dezakegu. Hemen txiri buelta, paregabea. There they are! A ver. Over there! Ahí grekoan zer. Ah, vale. Orain ulertzen du. Zenbat gauza. Vale. Get up! Galdera bat, zuetariko nork ikusten du baserria? Talde urdinekoek urrengo programan flipatu egingo dute
Nebu ikusten dutenean. Vale, guazen, mira. Zuretzat. Baina, bueno, besteak txarto hartzen baduz, Baina, bueno, eske nebu karrazoia zeukan gauz horretan. Moduren bat egon beharko da fijo. Hemen. Eskiller ondoko atetik. Hemendik diozu. Hortik ezin ez joan. Moduren bat egon behar da, seguro. Vale, guazen. Guazen aurrera hemen. Bestela asko sufritu badugu. Hortik ezin gara joan. Eta gauzak ezin dira hemen aldatu.
Da katapulta esten mugitu derrelako zeo zer. Da hor gauzak ditugula. Baina nezin garela heldu garelako horra gora. Agian gauzak txartu egin ditu de jarri behar nituen gauzak bakarrik Frodori edo Sami. Hortik ezin gara joan. A ver. Egingo du gauza, eta hasiko gara berriro nivel hau. Ea pentsatzen dudana egin bartzena den edo ez. A ver. Se me engorda genuen. Voy a encender la sensibilidad. Vale, hortik ez. Vale. Vale. Dut aukera izango dela. Samek erabatea. Jarreko ditu gauza apuntzen eta bat. Diko lezeta bat. Sua piztuko dugu. A ver. Su gehiago. Hemen montatu du katapultak. A ver. Vale. Salto, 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 ahora.
Orain Samekin beragoaz. Montatuko ditugu eskailerak hemendik. Frodo mesedez eta arrenez jarraitu niri. Vale. Badirudi hortik ezel egin behar. Vale. A ver. Vale. Egon behar da moduren batek lortzeko. Baina ez dut ikusten zen izan daiteken bide hori. Barko gara dena sentitzen. Ea topatzen dugun zeo zer Frodorentzat. Zaki zer izan daiteke. A ver. Hori hor dago. Ja hori da gauza. Orain ez dudala esertzere ikusten. Lagundu gaitzakenik. Saiatuko naiz beste modu batea. Vale, hortik ezin da.
A ver. Hortik ezin gara joan. Hemen gauza gaude apurtzen. Maia mozorrotzeko gaioak ez dugu topatzen. Norbaitek YouTubeen begiratu nahi badu eta gero lagundu ere eskertuko nuke. Bueno, trampa berez ez da. Ezen nahi dut. Nik ez ditut bilatu gauza horiek. Gainera, bueno, konfiantza daukagu horrelako gauzak egiteko. Estaba haciendo asuntito guztia. Pasen ahora. Topatu behar ditugu beste bi gauza horiek. Gauzak ondo egin ahal izateko eta bat. A ver, dena txikitzen gaude, baina laguntzera ez datu mejor. Itxaro momentu baten, orain nator telefonari deikari bai dira. A ver, zeo zer ez nago ikusten hemen. Frodo mozorrotu ahal izateko. A ver. Ba horko gehiago etorri beharko dira, derrolako zeo zer.
Ez nahi YouTubera begiratzen joan no. Ni hemen orain oso galduta nago. Trampa izango litzateke jokoa pasatzeko trukoak erabiliko bagenitu. Hemen gauza gehiago. Justo behar ditugun gauzak ez dugu topatzen. A ver. Vale. A ver. Nola nire naizela horko bat. Gauza da katapult ezin dugula mugitu. A ver. Zeratik ez duen zurizten pasatzen, a ver. Osea, ez dut ulertzen zegin behar dudan orain. Zuntzitu algen dituen gauza guztiak zuntzitu ditugu. Hemen gauza gehiago zuntzitu. Baina horretaz aparte... A ver, ikusten ez dudan zer egon behar da. A ver. Baina zergaitik ez. A ver, mozorroa da daukagu bestea falta zaigu soilik. A ver.
Zer ez naiz ikusten ari. A ver. A ver. Zeo zer ez nago ikusten. Eta badarra matemen denbora nahikotx. Ez dut aurkitzen, edo ez dut ikusten zeo zer hori. A ver. Begira, ikusten ez banaute ahaztuta nengoen guztionetaz. Aupa, Frodo! A ver. Ahora. Attack! Bai, cosplay casa antzeko bat. Hala, begira. Orduan hori ikusi dudan ez joango gara beste gauza batzuk esploratzera. Vale, badirudi hortik ezin dugu da. Bueno. Guazen Frodo jauna. Bere gauzak ere baditu jokoak, Sua prestuko diogu, hemen piromano zabanra gara. Vale, hor bidea egiteko. Stick you like a pig! Hala. Neri potrerik ez ikutu,
guazen bidea egitera. Oso ondo, orain, bai. Ikusi jarkiz duzala YouTubeen ikusi. A ver. Ahora. A ver, Sam. Bien. Ahora. Ah, mira. Gora berriro. Vale. Gora. Maiorekin oso posikoaz. En principios. Vale, irten gara azkenean. Sufrituta oro druin. Did it, Mr. Furlow. We made it to Mordor. Etorkizunaren mendia. The Eye. We'll never get through unseen. Come on. Let's just make it down the hill for starters. Frodo eta Sam behintzat zatiariak kendu du guarditik. Bai, kostata, bai. Badaude jokoak bere gauzak dituena. Erreza dituditenak, baina gero zoze oberena. Bai, jarraituko dugu. Ikusten bazaituzte. Ya, bueno. A ver. Gandalf.
Itxar lasterrekin aurrera. Vale, Frodo eta Sam hori izango da jokoaren azken zatia. Meduse, Torrezko gaztelua. Tira zein polita. Pippin. Mad. I just want to look at it. I see you. Pippin! Help! Gandalf! Fool of a took! What did you see? There was a white tree in a courtyard of stone. It was dead. Minas Tirith. Sauron moves to strike the city of Minas Tirith. They must be warned. They will be. I ride for Minas Tirith. I won't be going alone. Rohan must be ready for war. And Rohan will answer. Muster the Rohirrim. Assemble the army at Dunharrow. As many men as can be found. We ride for Gondor. And war. Run, Shadowfax. Show us the Rohan meaning will of haste. answer. Mary! A ber, gainditu dugu nivel hau, eta gero, bueno, utziko genuke hemen, baina eritzen genuke raida egiteko popularri. Vale, guazen Aragornekin, Anduril badauka bere eskutan. Itxaron. Bai, badakiz aspetan azten dela horregatik. $6,000 spears. Less than half of what I'd hoped for. 6,000 will not be enough to break the lines of Mordor. I take my leave. My Lord Elrond. You're outnumbered, Aragorn.
Andúri, a flame of the west, forged from the shards of Narsil. The man who can wield the power of this sword can summon to him an army more deadly than any that walks this earth. Put aside the ranger. Become who you are born to be. What kind of army would linger in such a place? One that is cursed. Long ago, the men of the mountain swore an oath to the last king of Gondor to come to his aid, to fight. But when the time came, when Gondor's need was dire, they fled, vanishing into the darkness of the mountain. And so Isildur cursed them, never to rest, until they had fulfilled their pledge. The way is shut. It was made by those who are dead. Orain nator. Zuzenekoak egiten ditudan bakoitzean beti edo gurasoak sartzen dira gelara edo horrelako zehozer, osea, beti ez dauka faiorik. Beraz, ba, bueno. The dead are following. They have been summoned. The dead? Summoned? I knew that. Desagertzen manaiz partiden erdian kontuan hartu izan dela apur bat. Hori, gurasoak gaur erabaki dute joan behar zidela eroskira, justo zuzeneko egin behar duen momentuan. Baina, bueno. Vale. Ia bintzat gordetzeko aukera ematen dira. Beti berdina gertatzen zait, Grabatzen nagoela, zuzenekoetan. Hala. A ber, joango naiz ez dakit zenbat denbora, espedu zazpietan baino lehenago etortzea raid egiteko eta bar, sentitzen dut hau egin beharra lagunok, baina etxan bronkarik izan nahi ez dudanez, ba hau egitera behartuta nago. Beraz, aspiretan eta bar, ba, zoazte pup gitarri babes ematera eta bar.
Bitartean jarriko dut hau, itxaron modua bezala. Beraz, bueno, oraintzen ator. Joder, está haciendo un puto directo. Siempre lo puto mismo. Estoy grabando algo y tienen que entrar todos los putos huevos.
Bueno, banago bueltan. Gordetzeko tokira heltzen garen eta hor utziko zuzeneko. Eta horrengoan bagian ikutsiko du Rohirrimen karga, espero dut hor borrokatu alizatzea Rohirrimen moduan. Pasando luego las... Ah, vale, lavada hondo. A ver.
Gimli. Ezin du sinestu, benetan geldituko naiz hemen. A ver. Modu bat egon behar da erragore igo ahal izateko. A ver. Puf, gitar dagoenan zuzenan abisatu raida egiteko. Bueno, begiratuko dut bada espada zazpiak direla. A ver. Vale, badirudi handik ez dagoela. A ver. Vale, conforme. Vale, basi bada, utziko dugu hau hemen. Mi esker zuzenekoan egon zareten guztioi. F-Ghost. A ver. Vale, eta orain ingo diogu raida.